auto. Ez dituzu! Aitora! Kaso eman! Manu Maritxalarren lesioa uste baino larriago da. Hainbertze txantxa eta azkenean ebakuntzata guzti. Beraz, gaurko probain aurretik partaide garrantzitsu bat galtzeko zorian daude gorrila. Eta guzti hori gutxi balitz, urdinek larrearen esku utzi dute probaren gakoa. Hausen izan daiteke Alexen Irribarra berik uste gaukera, ze azken bola hontan bere maldizioak eta bere karresiak soberan entzun dituguta. Izan Invictus! Azaltzen bada, bueno, ez dago gaizki. Bueno, mentxe dator. Kaixo? Bueno, egunon, Manu Maritxalar, zer moz? Bueno, mentxe, agortu nahiz kapitanak. Zerrak endutan gana ondo. Bueno, beti bezala ordon. Baina, zezatoz, probaikera? Bueno, nik esan izun, nire kompromisoak betetzen alegintzen naizela, eta ni behintzat etorri naiz, hori bai, zelagiak enau inolako baimenik eman. Eske badakit. Bai, ametzka izlo bat izanun gainea, Ismari kontatuko diot. Anestesiatika esnatzen negola, alako batean tipo rubio bat ikusi nun han adar jotzen, hemen ere bai, hau, ametzka izlo bat da. Zer mozaude? Bueno, ointzi opetu berria, baina... Bai, benetan. Ordu erdi ez da horretik ere nitxara gelara karri zautela. Ez dakit, gurekin ez dakiz pasako den. Ze, bueno, aste batzuk eta oinik falta dira dana bukatzeko, ez dakit... Ni bere egin dutela, suposatzen dut azte ondan lasai, mugitu gabe. Gainera, ni handia izanik eta muskula handiak eta lan desetea egin behar bezala lotzeko eta orduan horrela erekita egitea. Diskutuan eta egin behar. Gero berriz ere osatu eta eurre emateko. Bate bai. Esango dizun sendagileak atzo alda eman baino lehen esan zidana. Ereki eta etxea bialtzekotan izan zela. Zeba? Horren barrura sartuan un bicepsa lanean jarraitzeagatik, harritu agiatu zela eta kriston lan eman omen ziola. Orduan, benetan bazen lesioa, Joder. Agian batzuk. Ondino zalantzatik. Ez que nire taldeari nire opari bat eman nahi diet nirekin gogoratzeko. Bale. Eskubi. Baina nirekin ez erabiltzeko, Hau ezkerra da, nik behar ez duena, baina eskubiarekin nahi baduzu. Isma, zu mentzea, erduduna? Bueno, errua nire kiloek dute, hortan ez da osan. Hori ere bai, ez duen hortan sartu nahi, baina... Bat ere. Lesioa benetako zala, iketak esan zalik. Bueno, garrantzitsuena, ondo osatu, ondo rekuperatu. Ikusiko dugu, sortarik onena opa diet, eta bat garela, eta nirekin gogoratzeko, Ole. Ondo. Osatu, eta sartzen zarenean ikusiko da berria ze pasatzen den, bale? Utziko nazu hitz bi besterik esaten? Bi besterik ez, zure kasua? Baten bat gehiago izango da, baina benetan, harritu agatu naiz taldearekin, baina gehien harritu nautenak, bi neskak izan dira. Aula, zuretzat aula zena, Teresa. Eta Teresarekin txapelak entzen dut. Bueno. Guantearen beharra ez izatea espero dut, baina bestela, ez. Tranqui, Julian, datorrenean botako txugu. Preciosa, Manuel! eta kiloak errekuperatzen jarraitu, Bai, hostia. Venga, Manu. Manu, dago, baina jarraituko duzu hemen laian. Gorrotxa, ze pasatu da, Nikia txikitu dela? Txikitu, kamiseta? Gero berba ingo. Ez, Oin jokora. Tranqui. Tranqui, ni oso nasain nabil. Pilasko dituzu bajatzeko, eta ez dut ikusten horre... Ez da bizertaz abiltzan? Bajako ditxo, tranquilo horra itxe. Bai, aste honetan, zenbat kendu dituzu? Aste honetan kilo bat. Kilo bat. Egia izango balitz ere, kilo bat. Bai, komentatu, neon entrenamentuan. Hola, errespetuen falta handia. Aidarren lana hor dago, seriotasun batekin, eta beraldetik ganez da hartzeari, orduan. Eta gainera... Serio jarri. Ez duzu galdu, baizik eta rekuperatu duzu. Aleix, zuzea, kapitain hemen. Ne harin atzaio esaten, baina... Erretolega botazioa, eta beha egin nahi ez baldin bau, azkeneko gezintzi hauin. Ezin dira hau etxea eaman adotatuta eta beha biberotik ematen. Kompromiso bat eskatu. Bai, suposatzen neko heldua bala, beha jakiteko zen berdun. Hortik aurrea, denboak emangoik, bere lekun jarrikoik.
Jerren, ondo ezta? Ja, besua eta jarko beretan edo... Ez, oinik ez. Oainik ganez? Baina, aitzak erek ezta? Saiatuko gara, altu gune jenta. Bueno, zarantzarik ez dut zentzu horretan. Horrek, venga, animo, bai? Bai. Proba hau hasi da, ja, hastian zehar, ze, bueno, bi bisita inituen, zuek aukeratu zenuten Larrea, eta zuek berriz aukeratu zenuten Itziar. Orduan, geratu hemen, eta gainontzu guztiak, zuen artean kapitain bat aukeratu behar duzue. Itziar, zuen betxe nekin geratu? Bueno, kapitaina horren ez larrean zain egongoa, o, handik bai ustez. Kapitaina larrea? Ez, larrean zain egongoa edo... Desiditzeko, la jaizma... Ez da ingo berba, ez? Baki uste esango dut. Lenguan bezala. Janer, da, geho bestia, leheno esan ditatena, baina hor gero azkenen entatute gaituk, Hasa motel txuletia, la hostia. Txuletia jan bilorrepe. Ez, a ver, nahi ezaiak izan, ez, inberdit, porque gero ez tekiten. Nik olako pila bat ez dut xit. Boitek, inberdik, gutxitxo itzen, ez. Datorren astea ikusiko. Datorren asten ez, inberdik. Datorren asten daurrungokon, bukatu arte. Obentzan nik aldein arte, nekena. Baina hori inberdik, gutxitxo itzein, eta get join. Bueno, bikote, ez dakit sorpresa izan den ala ez, Larrea eta Itziar. Beste taldeak hartu du erabakia, zure kasuan? Hombre, pentsatzen, hautagien artean pentsatzen, Bai. Oain arte beti imunia gorrotxa eman zaio, eta ala pentsatzen genuen, baina bineskak beti horren. Sorpresa handia ez da izan. Larrea, zure kasuan? Garnekan, buruan hoi. Eta, garbi zenun? Bai. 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 Eta? Etxarela ahula eta demostratzeko gogoa eta ingo duzu. Ingo dut. Eta Itziar, zuk orain hartu behartzu erabaki bat. Ze noski, zarete bat gehiago proba honetan. Bai. Ordon, proba hoiteko, zuateko batek ezin duen. Nor uste duzu kanpoan? Ez arrexa, Jakin gau ez proba gan, Gau, indarrez, Jerren besoakin eski dago. Baina fizikoki, okerren, gure burua sartzen da. Zuekin bertzu bai. Gurekin inbarra. Zuek bai. Fizikoki okerren. Etzara libratuko kasu honetan. Bale, venga, gorrotxa. Bale, orduan gorrotxak ez du parte hartuko, gaurko probenetan. Bueno, bikote, lasterketa bat nahi zenutela, lasterketa bat. Izango duzu gaur lasterketa. Niurtu behar dugu, ikusi behar dugu, zenbat hobetu duzuen. Gaurko proba ikusiko dugu, nola zaudeten. Hasieratik honea, ez da proba eta nolarren bat proba bezala, baina, behintzat neurtzeko pixka nola zaudeten. Hurbilduko da, lasterketa honetan, zuek izango duzute paper garrantzitsu bat. Orduan, adi, zeren da biziko gauza da, entzun guk esan behar deuna, eta gero zuek lagunei esan berrize. Hemen, probaren hasiera, banderinez markatutako zirkuito edo bidea jarraitu, errekaraino. Bai? Errekan zaudetela, uretatik, sare azpitik pasa. Noraino, zubiraino. Zubia, horro ikusten duzu soka bat, sokatik igo, eta ja, goian zaudetela, bada txarrantza edo, Bai. arrastaka. Txarrantza hori arrastaka pasa, eta lasto multzora igo. Geitsi berriz ere txarrantza, zubiraino. Zubia gainetik pasa, hau da, oinez. Eta onatik iritsiko zate. Horatu dana lotuta jongo zatea. Lotuta? Talde osoa da lotuta jongo zarete. Hemendik gora, aldapa gora, horre ikusiko zu sarea. Sarea beti binkulatuta, alde batetik igo eta beste aldetik jetxi. Han ikusiko zuen banderina markatutan errepidetik jun, eta hor tunel bat. Hor daude, tuneletik pasea, azpitik pasa, eta paretara egin. Orduan, pareta hori gainditu beharko duzu. Jarraitu bidea, eta azkeneko pareta ikusiko duzu. Asko zera handikoa. Ze kontuan izan, lasterketa guztian denok lotuta jongo zarete. Azken paretara iritsi arte. Hortan askatu eta pareta hori gainditzeko behar dute soka. Eta soka badago, baina dago goian. Pareta ezin da ukitu, arbola ezin da ukitu, baina sokaren punta behar duzue pareta hori gainditzeko. Zuek izango zarete taldearen burua. Zuek dago informazioa, bakizue zerin behar den, orduan zuek pentsatu nola egin sokari lortzeko. Taldeak ere laguntzen aldu. Gainditu pareta eta ben ja guztiak ja antxe zaudetela garaikur hartu. Zer iruditzen zaizu? Kompletoa, polita. Polita, gogorra. Beldurrik ez? Ardurai ez. Behar naiz beti aurrean. Ezin dut proba zaldun taldekidei eta gero jarri orden batean. Proba honetan zuke aginduko duzu. Bueno, Bale? Ze, beldurra edo? Ez, galdetzen. Orain segi zure lagunekin, guztien artean aukeratu norden kapitan berria, azaldu proba, segi orduan lagunen gana eta izan egara antxe bertan. Sorte hon, Itziar. Sorte hon, azaldu ondo, Bai. Arte. Oin etorriko Larrea, azalduko eskuzin badan. Espero ondo enteratea. Ondo enteratea. Larrea! Dena ulertuta?
Iragazteko moduen. Berri onak ala berri txarrak. A ber, aukeratu behar dugu kapitain bat. Nire iritsia dere, latere, ozuk. Hoien artean, pipa, papa. Larreak froga ulertu behar behar dugu, eta gero azaldu taldiai eta holan. Tuntun ez da, Zer da ba, zer zaldauko ba. Ez, baina, Eokiko, ez, pixket. Jose. Zaten duna esan, igual oso argila ez da, eta listo. Igual. Jungo da denak lotutak. Dena lotuta? Bai. Xeratiken? Bai. Gero hauke birazteko, Horke, Bai. gorrotxakin. A ber, gainera, pentsau beste gauze bat. Gorrotxa zago taldian. Jodas? Kendu indute bat. Bat gutxiago, gorrotxa kendu indute. Bat aukeratu horretan, kanpon gatzeko. Pentsatzen dudan honaiz, gorretxa, bale? Ez que guztiagako jolaztuteako efekto sorpresa, eta zan gendun. Ba, dano pentsako hori gorrotza hartuko gule, eta azkenean hartu gendun bestea por el efekto sorpresa. Horregatik. En vez de burua jolaztutea. Este gorrotxa hartu gandu, ja urrume fijo. Bueno, beha, Bigarren paretan, goi-goien dago soka bat. Eta bai zeak, larreak. Eta nik soka hori hartu berdegu. Erabaki behar dugu filaren ordena. vale. Lehenengo, zele. Larrea bigarren, Zer esan dizu Julianek, lehenengoa zein dala? Ez du esan. Esan indur, posible genuela nahi nun ordenan. Hoi galdetu indiot. Berez aurrenan nikun bardek. Berez, beak esan dizu zukun behar duzu. Buru bezala nikun bardek. Ni jarri berra ez lehenengoa. Zuza harturaztoa eta zu ikusiko zu. Eta orduan esan du, joder, pues de puta madre, nik ez naizela lehenengoa. animo. No, es que aserretu egiten naiz. Zetako, zingo zule puta madre, la ostra. Ja, es que ez du puta mierda hoi esan. Listo, larrea, joder, tranquil. No, tranquil, no. Hau geuria da, Bai, froga hau guria da. La hostia. Soka, hola, behintzat. Denpora guztien zokea. Bai, korapillo ezin, baina hola. Soka gero bota. Eta ez du hau, hartzan dozu. Da beti eskuen, hobeto. Bat, bi, hiru, bi, urdinak irabazi! Apai. Venga, vamos. Larrea hemen ez da zebez. Apa, talde, venga. Bat, bi, hiru, gorriak! Gorriak, urdinak, entrenatzen 4 aste pasa ondoren, iritsi da zeuen burua probatzeko momentua. Sorte hon eta onenak irabarezala. Proba hasiko da, 3, 2, 1, ekin! Venga, jarri ondo! Ordenen bakoitza, venga! Iartu gabe! Apakito! Venga, ordenak, kapai! Venga, pasa!
¡Va, ondo, Maia! Maia, Maiale. Ipurdia bera. Inaka! Bigarren albotik, zuk albotik. Venga, va. Venga. Venga, equipo. Venga, equipo. Opa, otra suba ahora. No, Teresa. Sigue. Molesto baina zen dena. Hemen zeltzean. Eta zuzaren zeltzean, bestea. Venga, Isma, sartu. Venga, equipo. Venga, Quintayo, que gracia. Kemendik. Venga, Isma. Itziar, hemendik. Venga, equipo. Opa, equipo. Rafa, tú, no, suelte a un Mercedes, Alex. Ura bera! Egon, ezin azaltzatu da, hostia. Venga, equipo. Joder. Venga, va. Venga. Itxoin pizkat. Ez! Corri. Larrea, iba jaitea zi. Venga, opa, equipo. Opa, urdiña, opa. Venga. Venga, Duko. Opa, urdiña, confia. Venga, Isma, salta. Venga, va. Venga. Hortxe. Bai, ritmo gehiago jarri. Zina, izela me cago en dio. Venga, lasai. Trabota gatu dira, equipo, venga. Kontu soka. Opa, equipo, venga, trabota gatu dira, venga. Itxoin pizkat. Te vas a sacar sin pelo, Va. Venga, va. Venga, jona, hostia. Izai hemendik anekan, toki batetik, bestela katian guaitu berdingo. Venga. Para allá. Geldi. Muitu. Txon. Teresa itzi pasetan. Vale. Buruan demeneka eman, hola. Hostia, babisa. Ondo, ekipo, haupa! Sí, lasai. 10 metro puta bakarrikan. Burua, jaitzi. Maia. Aurrea, venga. Venga, va. Segi, Goncha, segi. Flipetan David, Larrea, flipetan David. Piskat, upei arrastro piskat. Ondo, Larrea, venga, pizka gehiago! Pues venga, va. Opa, equipo, venga. Choka. Kontuz. Arnasa zurretik, venga! Venga. ¡Viene Larrea, hostia! ¡Venga! Bai, tiar. Venga, equipo, opa. No, venga. Venga, equipo. Venga. Venga, va. Venga. Zia, rinkoska, me caben dio. Tita, tita. Zutik alza, ia, caben dio. Etorriai. Me caben dio. Yo buketutako nintzako jabiketale. Ai. Caben dio, burutik edazen une, ize hostia, ia. Venga, ondo, tegi gora. Larrea, bestea. Larrea, berriro entzuteko zitezin dodala. Venga, segi neska, kanpai, jota zua!
Perfecto. Larrea gora. Venga, gora. Ondo larrea. Venga, Amaia. Venga, equipo, venga. Beitu, oye. Hostia. Venga, Xer, venga, Xer. Apa, niña, goda, suba. Goda, suba. Apa, patrón. Apa, Yarren. ¡Cago en su puta madre! ¡Oh! ¡Lagatzeko! ¡Si ya soltamos que estoy en! ¡A Hawaii, pisqué! ¡Oh! Venga, equipo, venga! ¡Ah! ¡Xer, rapa, Xer! ¡Venga, equipo, venga, hostia, venga! ¡Jota, suba, venga, apa! ¡Venga! ¡Venga, joda, suba! ¡Venga, equipo! Vean, Harry. Venga! Erdik altuta dauzku, venga. Hau dago euria. Venga, va. Venga, que hagas noticia, me cago en Dios. Venga, Mayale. Stop. Venga. Isma, atreves tú. Venga, equipo, opa, equipo. Venga, Larrea. Esto va a morir mango, lasai, venga. Animo. Azkenengoan bota dezala barruan, eta por culo. Harik trampa egiten dute. A ber, ez, trampari gabe, trampa gabe. Irabazi badakau, trampa gabe. Poteno. Venga, Amaia, lasai. Amaia, venga. Venga, kanpo gaudela. Buru beran, Beste badago, Venga, segi. Ja, ezin dut! Larrea, atento gomida, Ja, zuke ikusten zer itxun? Ez, baina zer. Lasai, faltarik ez, venga, aurrea. Tiak eskue. Venga, heitxik. Venga, Venga, niru hau dendigan, Venga, ondo aiga, de puta madre. Venga, segi. Venga, va. Volumena baju. Aldire galdu auripe bai. Venga, opa, ya está. Venga. Ba, ekipo, ekipo. Lasai. Venga, pipa. Venga. Hau inarte volumena baju. Kostatu behar duzuta, ero zer egin behar da. Zauen pareta pasa, guztillo. Eta gero? Venga, va. Ja. Venga, Iola, bai. Hori igo behar dugu, gora, hau da piramidarena. Baina ezin zara horra igo. Hori da. Zari hanka gora. Endu. Goian, hankak, bizkarriak. Beraz, bajau ba. Venga, vas con el sello, la hostia. Tienes un men. Opa! Toca. Badatos. Badatos. Realidad que sin la hostia. Cago en Dios. La torcha. Mire gana, Joto. Opa, equipo. Opa, kontu arrokakin, Arroka. Ondo. Venga, poliki, baina gelditu bari, venga. Jaitsi, sin miedo. Ni hartuko zaitu, venga. Venga. Lau hanketan, venga. Zertu zara, venga. Venga, pareta dago ya. Venga. Aurrenengo paretea, venga. Nekin apoiatu aiora, nizan apoiatu. Ondo. Oso on, equipo. Animo, hapa Yarren. Venga, mentxa gauzia. Venga, equipo. Va a seguir. Venga, ya. Venga, Harry, albo batetik, albo batetik, segi horrean. Venga, va. Atento, Hori da.
Larrea, gogoratu zer ebar den hemen, gogoratu ondo. Ari la hostia! Venga, batik ez zuela bukatu, Gaizki hasi zara, zein bar da hemen. Paretak eta arbolak ez ikutu, zan nazu. Eta ze gehiago? Ezer ukitu. Paretau pasa. Hori da, larrea. Ezer ukitu. Esan indotzu hori soltak badala. Baita, Baina zokan dikillo, Venga, ez bakatu. Hiru pertsona. Aquí es. Larrea, entzun ondo. Soltau aldozu zure zokea. Ez, bauduen segaiti soltau zara. Nortu dirazkena. Aguantando todo, Venga! Está bukatu al niño. Bai. Vamos a flipar. Zu nire ganera. ¡Cauen Dios! Ulertu alde hauek, antzumo ondo! Un momento, izendu! Hiru, itxo momentu, hiru. Hanka bat hemen, beste hanka bat hemen. Venga, Jerren. Vale. Claro, bera da azkena, ¿vale? Hiruko torrea. Es imposible, a ver, etxon. Hiru ezarrite, hemen ezara alduko. Dara ikusi! Kapitainari entzuno! Isma kapitaina da, bera! Eutxiko izu, lasai! Venga, zegoela. Venga, opa, Aitor, Venga, Aitor. Dios, hostia! Zeleta gazai, A ver, larrea, mesedez. Arizate, gauza bat gaizki egiten, gogoratu, azalpen osoa. Gogoratu. Ez duzu laguntzen. Ez ukitzeko, bestiak ez Eta ze gehiago? Bestiak ez laguntzia. Guazen, no raskatu meskuta, venga! Hostia puta, venga, banderina! Venga, equipo! Irutan errandut, gutxienez irutan. Hemen zer emarra zen eta nola egiten altzen. Ez blokeatu. Nik. Vale, a ver, lasai. Imaginatu. Lasai, negara larrea, venga. Bakarrik pentsau. Esan izan. Negarriten ez dugu lortzan, ez ebez. Pentsau, larrea. Bestea datoz, ja? Larrea, baina... Venga, talde urdina. Itziar, bak izin barren hemen, ez da? Vale, Eskatu, nengo gauza. Horma egin solizareko tu hori dago ez Barkatu gu, mendien gauz. Bai. Goitza bera, venga. Eso, niño, zura gontzarien para guztien burruken, zerdin venga, Isma, ara, venga. Guapa. Venga, gora, bigarrena. Lumbares. Lumbares, Lumbares, Kaso horrik, Gora, entzun, hemen. Zuen nire utziko iztuet, baina zuen ondo jarri berruztuek, ez bildutu! Aiora! Kaso eman! bengi, hola zinda! Soka hori ez ukitu! Egin ondo! Pazientzegin! Venga, guazen! Venga, ondo! Venga, berrio, mila hartuko dugu, la hostia! Segi! Bere gainen jarri eta guztetu bai! Zetu bai, a ver! Nekane ondo zaude, zerto? Ondo! Ukitu, Ukitu! Venga! Hori bai! Salta! Ondo zaude, nekane? Venga, ya está, soka eskatuto, venga, bakizue! Proba bukatu! Zerra mila zirioia do. Larrera, nire ganera. Venga, va. Sí, arranca gora ez, hanka gora ez! Hor, hola! Venga, rápido. Zine suyo! Venga! Ondo pizkatu! Venga! Denbora badago, nahi zero, nauzai. Venga, equipo! Venga, equipo! Segi equipo! Venga, Itzi, arranca, anda, Igo! Venga, hazme la cuerda de Lugo. Lo bota, ahí. Vai, tú, con la piña untada la cajarri. Va, llora. Fuerte, va, llora. Darki zuloti bestea. Va, llora. Va, hostia. Zeleta, punto amo, Zeleta. ¡Quieto ya!
cago en Dios, la puta Soria. Me estaba poniendo el cerebro a bombo bat bezala. Joder. ¡Mendio! Yo barri, oye, ya bukai, Venga, gorrillak! Talde osoa, gaben guztio zaudeterian, ordon, hartu gara ikurra. Talde gorrilla, irabazleak proba honetan, zorionak! Kriston taldea gara, bale? Taldea. Arrea, baina sekulo zen, ez izunik ez izan sekulo, ez izan ez izan. Sufrido zu eta azkenean zer, ipiniotzu helenengokoa. Eta zein dozu buzturrean jotzen zu. Bale? Irabazia zula, tira! Puta madre, me cago en la hostia, puta! Máquina. Equipo! ¡Ya! ¡Cago en Dios! ¡Puta! Baina, igual tu tallatu que me cago en Dios! Sartu esanak, baina me cago en Dios. Tranqui. Pero... Badaki, da, izan indotzu bipolarra zara, ya está. ¡Aupa, iraurgi! Horeta berdina esan. La ostra. Venga, equipo, buru gora la hostia. Ahí, bukau ya. Ki, onja alperriei. Aiola, nire ia engantzatu zaita. Sajo da, nire gaina tira. Buah, tío, gorreko jetara, noa! Gaurko moskarrekin jo zaizu. Buah! Hostia. Ia eta gu ez gira hillo. Inutila. Olako, gaitu, me cago en Dios. Tunela zeola, tatana korri gaurrea hemen ikus eski jaunen. Cago en Dios. Aurretik bat zie. Ta ikusi berre. Kaka zarra. Katxonte guau dozio baina, gero tentzilloa berdanen tentzilloa berde. Zaretik haitxi garen momentu ja estos bagin nora junbida mezkerra eskumago. Claro, pero no es nada esan junorrea. Entzun, ez, behabitu. A ver, importanta da, momento tensioni badana, lasaituta pentsa. Adi? Claro, beha ali bebai Julian berba dabilenean. Zizan indotzu zokana eta aztu inatzu guztizin badan. Ta dana da superimportantea, dana. Hori zokeana ezin zala okutu eta zelan egon badan, etxondogu horpilloa denpora galdugu, bestela dekai erongo ginen, ondino geha. Ondo nago. Zaila zer izango, bale? Ondo nago. Bai. Ondo baina, nahi dute jakin ia dana bere lekuan dauen. Bueltatuko naz gerra emoteko, Vale. Geo hemen dago. Venga. Baskai goxo binongo da zai. Bai. Hor benenkatu aki. Ega gauzanek, oie, lesillo eta abandono guztik ondo atetu zaizket. Eta guri ez. Guri dana txarra. Ojo, ez ari zinoto. Sujetale guztiz. Ondo nago. Hostia. Hostia, ze hor goran, hasi zarenean, ei, kasi erotzen zaratzera, Es que, gero bai, hostia, bestela kriston kaida zen. Es que pasaintzea eta kriston mini hartu dut nire pototan. Jode, sokakin, potota guztia hartu nazi eta, mi potota! Ez baizu. Bai, ez duza, nire pototitan. Que negori. Dios! Ze batea, lesai, ze batea. Bai, Gontzalekin, goen horrela... Hostia, hortxe, Mingen puntuen. Me cago en Dios. Hori ez irotzeatik. Hostia. Ze txikizi hori, bitu, benetan, egonda denpora guztien, oneri hartzean hankea. Niri hartzean hankea. Zokari, esan indotzen, alzara joan zure ekipan gana eta utzi guri bakean. Eta zumbian nola tiratzen zigun. Me bai? Si ez que horregatik doaz txarto talde moduen. Talde moduen doaz, holan, dara penantza. Fan oso peligroso. Lagundu zure ekidari eta beste taldekoari ditzi bakean, tio. Pesao. Uxeme, ya jota, igual lehenengo de beste jaguna zagas. Ase hosti, me cago en Dios. Galapan, oneri indotzi, gauzin zara, altatzura. Beste hori zein dizu zuri, burutik heldu? Zein Sarin gora. Zein diten? Azkenen bere gaine jarri naiz, ez dakit dinten. Bea, zehatzen hasiek eta honek burutik enola putzatzen. Aurreneko nitjotzen ez da, gero bestaldeaka, eta gero, lasai, eta lasai. Ia aurretik gaizenen. Juten izan bestaldea eta bea nire atzetik anda. Azatik, pa. Bea gori du, taponatzea. Denbora guztien. Horra aurrenekone, erori gea, eta... Bai, joder. Hostia! Nun erori. Zaten zai, pare. Hostia, Ni zabaltzak nahi, behi berdin indue, Hasiera. eta behi gero hori eta gure bai. Gero korrekaz... Lepotik, zogia. Eta gu erori, eta gaben Dios ikasiko jaula jartan Dios sola jarri, Gaben Dios! Gau beti esan ite jau. Jantaz kutsilua zorrozta, katu inberdizki eta gero, utzi pasatemen. Dios! Hostia!
Izan invictus. Irarikena. Gozoena. Que beti bezala gainera jiji jaja izma, Eti. Egun mendingo be. Mendingo be. Venga, txiko, agitu lehenago, eta geroz galdetu. Biharren kapitainatzi hartu dau, biharren egun eta biharren irabazi. Biharren aldia, ja, kapitana eta biharren aldia irabazi. Agotale! Ekipo moduen, lan iten dugule eta bestaz gauzo lan. Da bestak haurin estrategia txarra da. Dala, gu molestau. Ez torbuenin, eta holan ezin zara joan. ¡Animo, Nekane! Apa, Nekane, venga! ¡Venga, Nekane! ¡Vuelta, Gau arrazai hartu ez, bueltatu, A ber, ez dakan ezerrez, pero bueltatzia, bezala beste bat gehiago ekipoa lesionatuta. Ja, bidea, Ekipoantzako da pertsona bat bai indartsua, eta aparte psikologiko gire animo nibintzat eta uste taldi orokorren asko baretzeuna, eta asko dakina. Nekane, listi, hori jungo ospitxala, jango duzo zer, emongo txalti da barri hona zer. Ni prest. Laskauna hori hemen. Egoten. Zerui behira hemen. Zertan. Korkulo hartza, duelo eta txagumak bat txak. Aitor, sedupe. Aitor, esari fijau zarean zer egon diren danak Aitorregaz. Itxateko la hostia, no sé qué, karo, bera egon da, lo suyo. Fijau zarazu, dana bronka izin den, eskatzie bronka denpora guztien. A ver, karo. Tipo ez du lanian egiten. Bere kontutik? Bere kontutik. Bai, hoi da, eta txiki berdin, eta karo, bera egon da atxan eta txiki aurrean, egon dietika eta jente holan. Ez keiten. Kristontzakilen artean nebilela momentu bat eta apuratu inaiz pixkatxo bat. Zalea. Mutila dut, loko. Baina, apuratu naiz. Bapatian montxilan bila jetxi eta hola beratu dut momentu bat eta Jode, xele, tio, tapatu favorez. Larrea Potter. Zakina filosofal. Venga, talde gorrilla, etorri! Jarri hortzen, talde gorrilla eta urdinak edo entxotarri zutia. Zer moz zaude, hor golpe hartu duzula eta, erorketa polikia? Jonu da. Bueno, ondo. Mendakat, pues, resentido. Osa, min betuta edo. Baina, bueno, jongo da. Mitu! Bizkor! Bueno. Ja, on fire, ja. Venga, talde urdina metxen edezkarrian, favorez. Venga, itortzo, jarri hor donbati ebiztan. Kaixo. Eta, bueno, aldez aurretik, larrea ondo dago, erorketa izan du, belaunen mina, baina ondo dago bintzat. Nekan ere ondo dago, baina Baazpadere ospitala eraman dugu, plaka batzuk ateatzeko eta Baazpadere. Bueno, eta azteko, talde gorrilla, zorionak! Gaur irabazleak! Baina, talde lana eta guk hor ikusi diuna, azteko, larrea. Aurkezpenean, zer ulertu duzu, zer ez duzu ulertu? Baitzegin baturez. Nola baturez? Batudan, itzeiteko, ez Nafarrean. Ez? Jani, no te entiendo ni hostias, errantzen da esan, no? Esango banizu, pareto arrengi ibelkalditan guatzin, agian, oida naparreraz. Aintzinera bazuzi. Bueno, bale, naparreraz ingo banu, bale. Baina esatia, azken paretan, libratzen alzaretela, usteot ulertzeko modun dela. Gaina errandot askatu. Ez libratu baizik eta askatu errandot. Aitzakia larrea. Ez da nire euskalkia dela edo, ez? Ez? Eske oso garrantzitsua da. Vale, pues por culo matean, vale? Soy retraka, no te entendió eta ya está. Claro, eske azkenean zenbat denbora pasa duzu horre azken paretean? 15 minutu. Urdinak ikusi ditugunin zelan dan probi, orduan txartu dugu peidei. Kriston bentaja eroan dugule. Gero paretan ondo egon garelako, bestela, igual laurik irabazi. Gero talde lanian, eta bilok ondo gara komentatzen, bera baldima dago blokeatuta gero eta txikigua, Seleta, zuk zer ez diozu esan? Porque bipolarra za, bakizu. Bino nik ez dut arazo bakit nola jartzen den. Pues nerviosoa, nervioa, ateatzen zait eta bakit nola den, pues... que no me ha hundido, Es que negarrez utzi zaitu, lehenengo atia negarrez. Ez. Negarrez ikusi da. Hasi deia bera bakarrik ezaten. Buak liada, ez dakizin badan. Bera blokeauta bera bakarrik blokea binda. Ero zeleta segido. Beha horregun gara besta, ja zeletare ez. Zeleta izan dio, zer datorri zehonat? Ez. A ber, ezin detela ez dut... Zeleta, hortxe nintzela den entzuten. Ez dut esan horrega itxik, ezin detela da, zeta etorri zan, bakitzu nora etorri zari. Ez, etxakuteko. Zau gulertu zutxarto. No, baina nola esan diozun, blokeatuta dago, txiki-txikila. Arazo ez dula ulertzen, eta bere gain ardura guztia. Eta zuek eta mora guzti, no? Raka.
Zeuek txarra baina, zeuek tenteu baina. Ez, gu ez gara hortzan sartu. Eta, bueno, Isma da zuen entrenatzailea, eta berek ikusi du, eta, bueno, berek ikusiak atara ditu ere. Listo, parkatu lehen eskatu egin biderreze, baina... Esaten dugunean nola dia arauak, arretan egon. Ez, binon, esan... Baina pixka. Bai, uste darte zuela puntatik bestea, junten zea. Lan besoa indar ez dakiz, eta gero junten zea ez dakit, ez gehi noraino baino. Eta hurrengorako ikasi. Gero baita ere, garrasiak etu zer laguntzen, esan dugu. Joko barruna eta... Baina dano bezala, eta kapitaina Isma usteet, zaitu dobintaz lasaita pixka bat, ze kriston buia, baina buia izugarria. Kapitain berrilla, garaipen berrilla. Bi kapitan eta berriten irabazi. Ondo, zorionak, irabazleak, beraz, venga, ospatu, betxe. Venga. Manuren guantia, kaseza kapitaiata. Disfrutau, bale? Eta hain beste aldia, nekane galdu duzen momentuz, nahi eta ezin, eta itxierrek ondo ulertu du dena. Ze pasada hor? Guk eukideun impresioa izan da, hauei irabazten guk erakutze jaular. Paretea hailatu gehanen, ezinen zebiltzazein, gu hasi geha, geho behariak lortu due. Dena erakusten. Gu pasatzen hasi baginean, ezin izango ginen zate, porque nekan lesionatuta zon da ezingo ginen irabazi. Bueno, auskalo, parezai zeman lagun geratu dien horri gogo ere. Baina... Hiru, lau edo. Ez. Itxierrere, nahi eta ezin. Bai, ala da. Ni zaiatu naiz parea da aldiz eta alagintzen nintzen, ez nintzen kapasa. Eta gero jarren borda, impotentzia, negarrez eta dena, ez dakit mina, oinazia, ozertzen nuen. Besua. Saria, errandonik honek saria goitu behar dugula, ikustu ja ez dutela goda. Eta gero, bukaeran, entzun dizut esaten, katxonde ondo dago, baina tensioa behar da, tensioa. Sarian, por ejemplo, beste horrek esan dik, bipolarra dala eta zea, eta behat tentzio nateak, eta ze, bueno, nik urrungako... Ibarka hori, Parkatu, txartu... Bai, parkatu eta zio, baina urrungako matrikulartu eta zio. Egon zangil, ez duzu harrapeguta. Eta tentzio natea berdala. Zer pasada hor, Sarian zehazki? Zia dala itziarri burutik anpultzatzen da zea, eta... Zezazo? Eta ez la horri! Bultzen egin bez. Alez, lotxagarri izin da ekipo moduen urdinezelan egon zarien hasieratik. Hori ez da talde bat, egon zarie gehau, zu, batez be, eta bestea, gure ganean zelan oztopatu, zeuen talde lan hain beharrean. Egon zarie, hasieratik, barkatu, nekaukin dauzokea hemen zaman. Izin du lotxagarri... Ixenen soka helduek errekan. Barkatu errekan, ipinten dozu eskue holan, errekan, emeti badauzen dut. Beste gauze bat da, egotea. Parra indiak eta esan diatenen soka hori bezala lepon zintzelik jarruña. Parra indiak. Gaur ikustazte zuru, serio. Ba izin du, lotxagarri. Ez dutzugu ikutu, inon. Estopa baldetena, heldu batez. Marketiken bate-mateik. Zezaten abel. Gutxi irakorkeko hain hori zobeitirik akusata. Zelan, odolaka zigala zure errua gaiti zegontzara zertzean nire azpitik eta azkenean niko lantzen behar. Hor ikusiko dire imaginak. Lotxagarri zinde. Heldu batez, oztopa Zaiatu zure laguneri laguntan. Besoa txartu ekola, eta ez ni molestetan. Hemen zara ikusi duguna, lotxagarria. Eta minarteko moduan, bai. Bialdetikan, esaten ari ze, bialdetikan. Ze batzuk gurutxatu dira, xabire bai, oztopo bat jartzen, iziar zure gainetikan pasatzen. Eran bi jugar guz. Ni neuren bidin juna. Uixo da zera dituz. Ikutu bezagatu zen. Bipolara izen hortan, kable kruzatu zezigen hortan astu ingo zitzen. Besti, burtik enputzatzen gara. Ni beran itxola, nik haitu ez diatoztik egiten, baina ikusten jaten oztopatzen egiten. Ipiniko zara, korrikan bestan naura. Baina burutik gano lehiziok eta. Ezariak kapaldean. Hori ezin degin. Zer ikusi hogin? Egun iduan ikustu. Nik ikusi jatena ondo zakina. Ta hi izan eizelare bazakina. Ta beak esango, ta nahi baldin behar gaur bera jetxiko ditu eta pito ekitzen gotxau, ber baldin behar. Egun iduanin. Beka bendio. Ego kontxo golpi me bai. Jarri, nahi baldin behar imagina. Ez guetzan egon Venga. Bai, guapua. Beka bendio. Seximola. Alex, alare, batin, entzun dutola, atentzioa dituzula seletari. Etorra jaunak berata! Zenio bera junde itxiba, zenio pa. Zenio pa. Ez jetxiba espare. Zenio pañaz. Ez jetxiba espare. Karamelo hori piniko guan. Karamelo hori piniko guan ebok. Egoari xilik. Hau alda jarrera, hau alda kirola. Hau alda joko garbila. Hau da bilatzen zuen ata. Guk planteatu dugu lasterketa bat, non baziren oztopo batzuk, eta kitxo. Bueno ba, talde gorrilla, zorionak beste behin, amaiketako hartxoetak azote zain,
Eta beste lantxo bat inbarra ere. Orduan eman buelta bat eta bueno, ja prestatzen joan izena ja esateko eta jazteko. Eta bueno, orduñak bakizue. Tamales ezagutzen duzuen leku horretara hautatuko zarete eta gero gerokoak. Venga, animo eta zuen basetxera. Venga, aio Gontzal. Guapuata, hostia, me cago en Dios. Bueno, talde gorria, hortzen dekauzete ja zain zuen omeketakoa eta... Gaztaina dau, ikusiko duzu. Venga, gero ikusko elkar. Venga. Karo, gaizki biliga, eta ni bere gaine jarri naiz, eta bai, karo, jarko nez ba. Hombre, burtzaitela. Tankakin jo askotan, bai? Ikusi etelako, esan ditut, eh? Hombre. Ez ikusi ez etelako. En pelotas, lagazik berriko. Gure txia. Tontuga, tontuk. A ver, badakizu zelangoa da. Basetago nire bakatia, baina pagaute zen nire zeminan, ba, hostia, sartu, si se está retratando bera bakarrik, ez da izan ezaten retratando ziraz, eh? Gautzi izan dira jakin de gaina. Azkenean, bere buru erakusten. Esan berriko esan dago. Ni demostratzen lehia egiten. Ni diskutitzea zea, nordakan handi jo. Osagoa, ni lasterketan. Atentzako... Pena nire gatzen manu lasterketan itzeko. Oin de balde. Txikizio, ez da gizan ditzen da. Vamos. Osea, txiki beha tontoa ez teko guieri berez, vamos. Bestea. Ez, nudo, ez dut ukutu, me cago ez dut ukutu, gero bidean ikusiko zu. Egunero berdin da. Bai. Bera esan nindo gana. Zu eta zu, nola. Beak esan balde mazun, bai. Momentun berotu inauko lokesea eta barkazak, eta hasieran gainean barkamena eskatu dut, esan bai, barkatu eta zio. Urrungoako matrikula hartuta, eta uste horrekin berotu indala, eta esan ditela gero ja urrungokon, que no. Ja ez dula alakoekin. Ikusi baina arrapostu zingo. Joku garbiagatik, inor ikutu barik. Eta manungatik, Ez dakite, Alex, ze estrategia da diren eraten beha. Igual ez da Alexen kulpa, Osa, igual ez da Alexen ideia. Nik ez dut Alexek ez dakila erdiemez. Zer nuri pinina, da ez dut lagapasetan, baina ez dut ikutu momentu baten, eta esazte berak sakatu itzatela. Itzat oztopatu, zen ditzat, zitzat lagapasetan. Ero besti bera betik bajatzeko, zen iban lortu ba. Foiori iban lortu, o... Kriston bronki horre irupolar hori eta larreakin, ostia, petzadote ostia kasiko ziala, behakin. Baina ez tita, ostia. Jode, baina gaia neskiei, ostia, beste pia olako petxuakin, ke ostia. Joku bat da, jode, bale, bien. Dana gauz, bale, tenso eta bian moruan, ez? Baina, laik pini da olain, ostia. Honek harri xartu eta jotaka bengo da ben eskia. Bueno, berak ikusten da zelako jendia dan, da jazta. Zure rueda ez galdetutea. Zu azkenan ez bau zulerten... Lehenengoan ulertu da eta nekala uste nulako? Nik ulertu diotoi. Kriston karga konsidatu na, gaur bai. Lastreztotze gure deitu beha, azkenean astiroago joatea, beren errue iziten da. Burua hotza. Hala egin du. Eta holako jendia ekipo kontraixuan, guetzako beto. Bain gozez, aber geroa. Baina horrek irupolar edo aldana, gune zebez eta juten bada nerbioka, guetzako beto. Deszentrotu hongo da, horrengo probarako. Lehenengo ingu berra beha, lehenengo esango gero nok idatzea. Gaur idatzeko zeleta. Nien nahi idazten. Hombre, que si. Azkenean kapitaina, ni tokako jata beste papel batzu txarrabak. Eta immunidadea, barruratu. Euskarri urduri, Japonez. Da xer, izan mazuk uste bezua. Rekuperatzeko edo. Bueno, seguramente hurrengo esteko baiz bezala, baina hori erabaki hori iztuk ikusi batzu. Eso horrek ez dik bat emese egingo eta berriro olako beste proban bat tokatza da zaiguk. Kaltere ekipu egin guztio, baina nik horren gainetik nik uste jat. Bildura amateziak nekanena ezela, herrire hemen segitzatikan, fortzatzatikan gehiago izurratuko eken. Geure ekipo kriston lan egin du, oso ondo egin dute lan, inor ukutu barik, eta hauze izin da gure sarie. Bueno, no hartzan geha, hobea, sariek haukin duguz. Bueno, listo. Por culo hartza. Gorriak! Por culo hartza.
Venga. Manu igual ezin daule ezin gaitik, igual ni niko naz kapitan. Azkenean bai, Azkenean bai. Hala, urrungo aster arte. Gu, lolo zitera. Gure etxean, Arrazo, Txan. Umea dira pixka kenduko zaio eta jozta. Gero gainetik pixka lurra bota eta... Sekadero pajillero dau. Torri zaitxez sekadero pajillero barrira. Torri ona. Hemen etxian baino beto. Torri zaitxez sekadero barrira. Lastos beteta. Torri zaitxez. Men... Kristorak egongo zaria. Sekadero barrixan dana moten. Heavy metal. Heavy metal! Basta, quieto. Erra bil motel. Ni asamor moruan break eitzen, ja. Hostia, erra. A ver. Nik esango ja. Txuitzak. Atea zapeste arriba, pasetorrek eta. Nik esango ja. 2, 3, oai, bota arretxea. Katxonde hon edo? Iepa! Bueno. Ba ez da leku txarra hau, lo itxiko? Ona. Lastuakin da bia moruan, egin dugu hemen. Bueno, eta horrela betzen de hemen gauzak, etxan da? Amak ikusiko jaioa gara. Venga, txutik hortikan, alferrak. Jarri hortzen, venga. Gero berriz etorriko da, urilla eta hotza eta ordon motina. Gaurko prebizio joan hasiek. Bai, momentuz bai. Nik esan artestik ingo. Ordon ja, dena kontrolpean. Bai? Da, berriz ere hemen, berriz ere galtzaile, animok eta nola daude. Itziar, zuk gaur zenuen ardura ondila eta... Hombre, azken nik uste taldi dana nahi izan dela. Nire gain nik uste esplikazio eman detela. Hor galdu dugu azkenengo rampla hori ez degula jo. Eta berriz ere hemen, eta ikusten dudanez bentsat, jarrera honanerekin ez duela espaldi. Arrazotik gabe izango egin geni. Eta ez diazak galdetzon, nekane, ze pasatu da nekanekin. Nekane bez... Antxe jarraitzen duen dikan ospitalian, eta probak egiten horrela, eta handikan ez dakigu, ze da gure esku ere, mediko gorra daude. Baina bere eskutan baldin badago bintza, bakitzen olako den, tipa gogorra eta berak hartzen badu erabakia, itzultzeko erabakia hartuko du zeura aski. Orduan bazpare ez fortzatzen ondo egin dugu. Zuen lasai, ekanean dago lasai, eta gorrik ere lasai etxera. Joen aurretik, hemen txutzi dute, rekadue. Immunitatea. Berai esker norbaitek biziko du astebokera lasaia. Eta guain hartu izan du da gorrotxa, baina ez dakit. Gurire lesionatuta dago, gaur itziar izan du ardadun eta galdu duzue, eta berai esker, aste bat lasai, berriz ere gorrotxa. Guztu gala. Bai, ez? Gorrotxa zer, martxa honetan, finalera zer egin gabe? Zer egin be? Igual ez duzu zure burua zaindu beharko, ze martxa honetan, arrizkorik gabe. Urrungo asteako enkargu bala gaziet. Ba, ja horre... Ja formala eta serio aztekota? Lehenuotik anazitza berra azitxekan, baina... Eta gien ez du bere burua arrizkoan ikusten, ze irabazten badu ondo, galtzen badu immunitatea, zertareko zaindu nire burua? Zaindu binaz, ekipuei gero geixen laguntzako. Hori da kontua? Hori da kontua. Hemen txaukazu pari bat, baina gero etxeko lanak eta inbarreko utzizu. Eta orain, Alex, burumakur, hortzen zabiltzea bueltak ematen eta badakizu zer dagoen jokuan. Itzen berreku bat aitzen jazakat eta hasiera baten hasiernak pentsatuta, tanakin hitzein dut. Hor ikuste jot, pesua neko zadakala eta nekanekin arriskatu nahi izan ez deten bezala, behakin enuke arriskatu nahi. Orduan hasier izan duzu buruan, baina ez da hasier izan. Ez, eta gero naskan beste bi izen burun, Amaia eta Itziar, Amaia aurroko baten egon zan, duelo onda bueltatu zen, eta erakutsi baitare berezea, eta gehien bat horregatik Itziarrei. Orduan, Itziar da zure izendatua du. Entzun duzu, kasualidadea gaur, arduraduna eta porrota. Bai? Baina ulertzen duzu berek esan dakoa? Bai? Ulertuta onartzen bai. Bai, Itziar. Bai? Bihar ikusten dula. Arriskoan zaude, baina ez dago ezer galduta. Eta zeo zer erakusten aizea, emakume gogorra zarela, lehiakorra, eta zuhor jartzea arrasa dela, baina gero zu gainitzia... Bihar ikusiko dugu, hau proban eta aldana eman. Oain gainotze guzti badakizue, hor txendeko zete buskatzeko lekua.
joan, poliki zuen nominazioak edo zuen botoa jartzen, eta argituko dira gauzak. Ados? Orduan pasa gaua ondo, alik eta bekien, eta... Nahi baldemek hemen bakak, Hemen txabak... Echarro unas pajas con los amigos. Txar. Amigos igual. Sekadero pajilleruan. Bueno, behintzat humorea ez duzu galtzen. Ez, sekula. Hau ez da aldatzen. Ikusiko dugu. Ni behintzat pakien utzi gaur, Pakien utzi. Venga, ondi izan, agur. Inlanak, inlanak. Lagun pasau, jantzi. Berdin. Zimerre pakarriko, launekin lo. Zurekin nahi bazu? Nekin ez. Ni netzako duelo egitea, sari da. Sari da, ni holan hartzen dut. Ni hartzen dut, hola. Bezoketa ez berdina. Bea jartzia baita ere, Sufritzen ikasi behar duzu. Lesionatutako dezu jarriko. Izango zen, edo Aitor edo Gontzal. Egoera beltza, bai, beltza. Oso beltza, urdinez beltza. Baina eguzkirak eman diputu. Bai, joder. Gorri-gorria. Oantxe jarri zai gorria. Ona. Ideak zein berritu goin. Ja. Ideak hidratatu. Porque petzatzeat duelu baita parekauta daiteko. Nire botua Eierrentzako da. Nik uste besoa ez duela al 100%, eta etxean deskantzatu beharko duela. Besoa gaizki alako, eta holan mejoratzeko aldan denbora laburria. Oso ondo. Maria, love you. Alexek itziar aukeratu du, eta nire ustez nivela parekatzeko, o itziarrek ere aukerak izateko duelun, pentsatu dut Amai izango zela aurkari berdintxuna. Ismari esateko kontratzei duela juteko irrikian naula. Gai ere aukera aukera errasteko, berai, bale? Hostia, Hostia, ketzakaketa meka bendio. Hola. Bai, hola, gartzen zuen. Zea, matazea. Nik gaur ratxin zubierik kakeria esatazten zuen. Gaur bieri zure kakeria, ratxin. Meka bendios. Ez dut uste, programa horren kabroia izango zanikan, hitz hori esatetola isua bezatatik. Zoze. Guri nekan lexit jo bateatikan utzi berra eta gero bilar duelon beste bat kentziana. Ez dut uste. Nik eskan negatik handakak ez da. Nire bai. Aber zer dakan eta ez dakigula ezerre, orduak aurre eta ez dakigu. Ez da besoa, da lepua. Da lepua da, no esatea, gorputzaren horratza. Lautik hiru galduzkio. Jendia lesionatuta ziok, ni barne, ez tek xamurra. Nik uste ja, ez baldin bat zeritua, unezkeo etortzen nuen berko lukela. Ez baldin bat zeritua, bentzak golpe bat izan baldin bada, baina etortzen ez da nahi, ja ordu asko pasaia, jundoenetik handa, eta egipa. A ber, ez dakan dezarra. Seguru ez ez. Ekipa ondo lehine, Egun honekane, zer mogu gabiltza, gapetona? Nik uste nuen lepoan zehazor eramagoa zenuela, baina... Ez, libre? Hospitalian plakak egin zidaten. Bai. Eta plakan bizkarre zurra ondo dagoela esan zidaten. Hor ikusten zen, zurrak ondo daudela, bere lekuan, eta ez dago ezer apurtuta. Eta zer da, muskulatura edo giharren batola edo... Bai, daukadala kontratura gogorra, hemen atxian. Hala ere, hemen zaude, medikoak izan dizu, etortzeko arazorik ez, o izan du da pixkat zure erabakia.
Fiskalierei bai. Bai, eske mediku bakizu beti daudela nahiko lasai, ez joan. Mediku hontan, kasu hontan, no sa mojau, esaten dugu moduan. Utzi du pixka zure esku. Hoi da, esan dit, zure erabakia izango da eta zure responsabilitatea. Bueno, oantxe bertan jungo zea, beraien gana, baina joan aurretik lan txiki bat. Ze karo, atzo galdu zenuten eta bakizu dinamika zein den, izendapenak. Orduan, beraiek indute, inbarreko lana, eta orain, zuri tokatuko zaizu. Orduan, hementxe daukazu papera, inmunia da gorrotxa beste behin. Bai. Eta kapitaina aukeratu deu? Bai. Nori? Nor uste duzu? Ez da hit, agian eierren jarriko deu, edo hierren edo neu. Uste duzu, ospitala izan da eta... Ez da hit, agian indartxu bat lesionatu egiten danean ahula bihurtzen da. Ez da hit. Ez, itziar. Itziar, Bai. Baia. Orduan, idatzi hori zen bat. Bueno, tolestu, sartu hementxe, hola xen, eta gero zenbatuko ditut denak. Nikane, animo, antxe dituzu zure lagunak eta berrian nolartzen zaituzten, bai? Zaparra ez da horko pa, ze... Horre bizte ordu lo, geho bezu lo gigozte ba. Berko. Horre bizte ordu etzan da, oin gimnasi etxe omeruanik, geho lo. Berko. Gaurroia, la hostia. Esudiat! Yo, bezu lo. Lo, no te jode. Una jangora, berotzea ja. Ja, esnatuta daude ja. Bi, hiru, irabazi! La hostia, earki loin da ator. Kontxina! Oye, loin da ator gainean, azkar, ja. Oie loen, gozaldu earki. Euro. Una rubia, venga, baten per arriba. Bai. Ongi? Ongi, bai. Zeuek? Zure besua? Nola dau? Besua. Zesan? Hospitalera jo nintzen, eta plakak egin. Medikuarekin egon nintzen, eta medikuak esan den dugu plaketan ikusten dana, bizkarrezurra ondo dagoela. Dana bere lekuan, eta ez dago esarra apurtuta. Oso txarto ikusi zenidan, ala? Bai, eta ni zure gainera jauzi nintzen. Bueno, hoi istripua da. Ez da desekilibratu nahi eta ginen. indakua, no, lasai. Momentu baten ikusi zintudan nahiko akabauta. Besuakin, tuneletik irtetxerakuan. Eta lehenengo pareta igotzeko, hor pixkat... Segun ze postuetan ja indar pixka dut bino. Tarteka faiatzen dira. Segun ze postuetan... Aitorren apoiatuta gero... Hor, hemendik gotxilla banun. Hor gotxilla banun. Gaur, bi gutxiroekin gehatu baldin baginean, pues... A ber, zein bergen nun gero? Orduan bai, matxetek hartuta zauza moztutzen hasi urrungoko. Beste taldetik? Ez, beste ekipako gira ez txiki ikusirenik. Beste ekipoko gira da hola gaude. Cruzau, zeleta muixu. Guapo. Torri, mutilak, neskak, azkar. Bona ba, kuadrilla, egunon. Egunon. Zer moz gaua? Ondo? Ondo. Bai. Gaur erki. Antziko minio bekio. Bai, ez da... Lastoi pixkotekin. Ez da zaila. Oida. Alex, zer? Oso ondo. Bai. Unas pajas con los amigos, erki. Eta ondo, gustora. Bai, gaua goxo pasatxau. Eta buruari bultak amaten, nekanekin zer gertatuko zen, Bai, jode, posearra, bultatu anen. Bai, Alex, gaur bat badijua. Nekane lesionatuta, Jerren borda lesionatuta. Bai. Ez dakit planen bat edo zeo zer pentsatu duzuen egoerari bultan bateko, bitan jarraian. Urrungo kone irabazten zatetu, behin zatetu behituken bezala. Hori azkenen guk irakutzi genitxen irabazten. Oain hasiko gaiz, kezi kapitaina txarra, zozepetitan nagaizkitezue. Ez. Oain arte ikasten egeitu. Bitan jarraian hemen txezaudete. Bai. Eta badakiztu dinamika txar batian sartu ezkero, buelta matia zaila eta zeozerin bardala, zeozer.
Bai, baina iesai hasi atzetik handu maozein. Kostatu ite, dinamika txarro baten atako baituk, lasai? Zio zer pentsatu, osea... Pentsatu gu pentsatzet jau, tontok ez gaitu, nekua pentsatzet jau. Ta hortik aurreakua asko suerti ere izatek, eta beste batzutan, guri lezio garestia atatzen zaiguken bezala, beste jatatzen zaizkilek oso merke. Isma, estrategia, kirol munduan suertia. Bueno, apur bat, egun batian, bale, suertia, baina suertia bilatu inbar da beti. Guri ikusi, zein genuen da hola xeintzea ben. Bestela atxakaren aiega idea izein. Alare, atzuko uste zaudetela pendiente gehiago, beste taldeak segiten duten, zure ariketak eta zure oztopak ondo egin barren, baino. Orduan, sokaren ari bidez, eta teknika ikusi genuen gimnasioan, ez zenuten egin. Landu behar dezue gehiago, benetan. Nekane, suerti alda, kirol munduan, edo estrategia, bihar den bezala entrenatu, bure auki, egon behar den lekuan, ahaztu. Nire ustez ez dara suerteagatik. Suertea da azarre izango balitze bezala. Loterio erostia bezala, hoi bai dela suertia. Nik uste eta hemen dela ondo pentsatzia gauzak, bizi egotia, jakiteko nondik handa bidea, ikusteko banderinak nondik de pasa behar dia. Zu diozu estrategia, atzo itziarrek ondo intzun bare lana, eta hortzen dago. Eta gaina, zuk aukeratuta, lehendabiziko duelista. Hoi behagin ditzen, jan, baten bat aukeratu berazio, gine horreztek aukeratu nahi. Behagin ditzen nuen, nire arazoreak eman iskan, eta behag ulertu zuen, da ez da inungo arazoreak. Nekanek ez du ulertu, gaur goizien esan dudanean itziarrela izendatu edo, nola, itziar, zerraitik? Arritu nau, ez nuen espero, itziarren izena. Bueno, hori zuen estrategia da, baina pentsatu gauza bat alez. Urrengo hastean bado bertze proba bat, galdu ezkero berriz honat. Orduan, ondo pentsatu. Eta pentsatuz, Jerren, hortzen zabiltza burun bakurreta, ez dakit ze... Beste gabe? Nio, zure buru arriskuan ikusi duzu? Beti dago arriskuan Ismak izen erren arte? Arriskua ez, hemen ja erabaki hartuta dago. Orduan, ez dakit taldeak zertan pentsatu duen, baina emaitza hementxe dago. Orduan, irakurriko ditut botuak, eta gero gorokoak, bale? Orduan, hasteko lehenengo izendapena Amaiarentzat. Bigarren izendapena desberdina. Ez da Amaia baizik eta Jerren. Jerren borda. Amaia eta Jerren boto bana. Bertze izendapen bat. Kasu honetan errepikatuko da. Amaia. Bueno, ez dakit egokia dena osatia, baina hemen lasterketa badago. Futbolen esaten da badala partidua, hemen lasterketa badago, ze Jerren bordak bere bigarren botua. 2 eta 2. Bueno, bat aintzinin jarriko da. Edo aurrean. Eta izango da Amaia. 3 eta 2. Bada lasterketa hemen. Jerren, zure 3. izendapena. Eta hemen azken izendapena. Espero zenuten hau? Jerrenek bai. Zeba, zure lesioa dela eta? Eta nintzen ongi bili, pues... Bueno, baina negarrez, sufrituz eta aurrera. Etzen un amorerik eman eta... Zute eman gore, bino. Eta Amaia? Nik uste taldea pentsatu duela itziarrentzako parekatua egotea dueloa. Haulena bezala edo? Bueno, biak itziarretanik bagera... Berdintxuak? Bai. Bueno, azken izendapena. Jerrenek ez du ikusi nahi ere egin. Hortzen buru makur, uste duzu zuere izena dola? Igual. Igual, zekaro. Agian zuen artien ditzen duzu, baina nekanek ere mando bere boza, bere botua, eta ez dakizu ezer idatzi duen. Bigarren duelista, Amaia. Bueno, aipatzen zenuen ez, duelo parekatua, ez dakiz zer, baina, Jerren bordare hor dago, oain arte indartsu bat, orduan estrategiak gutxienez bi daude talde honetan. Amaia. Den emango da, beti bezala, bigarren dueloa, pues venga. Itziar, hortzen jarri zaituzte... Berdina dan emango dugu. Hoixen. Gerra Amaiakin. 2 lehendaiziko duelistak, 2 emakumeak, eta hain 3. falta. Isma, zori daukizu, nor jarriko zu arriskuan, eta zerraitik? Zabantzan ditun ikusi arte, Aitorren artean eta Jerren artean, zeinek bidaltzea. Baigora larria ez dakit, baina bai nahiko ikutua zaudete. Eta taldeka pentsatzen ertokizunelako usteet gaur behintzat Aitor ligatuko dut. Eta Jerren bidaliko diot probatzea. Baita ere ondo bazaude proba gendituko duzu, eta ez bazaude ondo jarraitzeko, igual da momentua. Ze taldeantzako ez da ona olako lesioarekin jolastea. Orduan, bueno, igual ez dezu ondo lertzen edo ondo onartzen. Jerren, ez zaude ados?
Zu solastu nahi. Botazio egin genitun, azken finean, beha izaintzeko, beha zaindu genuen, baina proban, kriston meritu dukuzun, Aitorrek, tiraka hondu zan proba zua, launtzen. Zain matadura, zan bakarrikan mataduraz bialtzeko. Azken finean, asirrioen dueloa bialtzea, mataduroa bialtzea. Bai. Bueno, Jerren, ez duzula itzein nahi, baina zerbait erran. Bi solas, edo? Alexek, nire solastutun, nik arbi erran nion, aste honetan nahiko izortu ningoela, minio fisiok erran diala urrangosteko, ongo nintzela, seguramente ongi, movimentu guztik egiten minio indar gutxi guanik falta zait, berriz onikan hartzia pixkot, erabakia zen urrangostin, nola nagoen. Gaizki bale mano, ni izango niz lehenbiziko arratzen Alexeri, bi aste gaizki nuie, honien ni duelora, ikusiko dartun. Denbora honitzik gabe bialtziagoen niri duelora ez ongi dutzen. Hala ere badago detaile txiki bat, zarizate isma, baina zo jaso dituzu 3 boto, Oen gure kulpa izango, epeai botatu zeukelako, epeai erresa jarri zeukela, venga. Zuek itzein duzue eta Jerren Bordak 3 boto jaso ditu. Nik ez dakiz zertaz itzein duzuen, baina Ismak eta Pilok hausen ikusi dugu. 3 boto. Eta zaindu nahi ez dutela, hori da zuek emandako mezua. Isma? Indu botazioa pixkot igualatzeatik. Baina zure izena hementxe dago mai gainean 3. Igual dela. Hor, 3 boto. Igual dela zuentzat, baina guretzat ez. Zure zarete egiten zure kontuak eta ni nireak. Nik uste dela, oan niri bialtzea etxera dituzala. Hori ez da kirolari baten jarrera, Oen dikan jokatu inberde eta porkulo emateko aukera da, zaiatu porkulo ematen hori. Hori, aukera da. Baina, guztua begatuko gaituk eta, mekaben dio. Metiko itxera eta jazta. Egon nahi, lasai. Jerren Borda? Ez, mala osten egia, no? Vale, pues, mala ost trauri Alexek ematia... bideratu duelu. Alexek ematia du ekipun hartin itzein da nominatzea bai. Ilusten Ismak emanintzea boto konfiantza bat, ikusita, entrenamentu eman dut dena. Besoa gaizki egon duta, jonez internatzera. Alduten egin dut. Bueno, datorren astean hemen izateko gaurko duela ganditxu. 3 eta bi itzuliko dira. Ordon, malaletxe hori bideratu dueluan eta gitxo. Ateitzen dut, atzo ateri nun. Atzo inun aurre bai? Nago gorputze, eske... Gorputza dago hemen, Zeia proba galdutzat, ematen du bazu hemen, gereztu zuira baziko. Eta gitxo? Bueno, duelista bakoitzak aukeratuko du laguntzaile bat eta ikusiko gorkar zuzenean hor duela lukuan. Bale? Lasai. Ez da egin nolako proba da. Besuak egin berreko ez arreztek. Amor hori bezakitza zer da, horrekin jolazten ditu. Zei hartza. Geroko gorde dana. Venga. Esan dizuet hasieran, agian Jerren edo neu, ze lesioagatik. Aukera ja ikusi dezu, lesio nauta, tak. Igual hemen gau egin izan bazenu, igual matero antzion den, bai, Bai, hoi da. Horrekin, Hoi da. Bai. Horri eta lehi biratzen, horrek ez dio biratzen bakoitzai, Leuk petzago nahi dira. Baina zeuko hartu dezu traizio bat modukoa. Bueno, haide kalmatzen pixket, baina hau naparra... Hau izango lehenengo odolipeko naparra. Dios, eskuinekin ezkerrekin. Dios, ezin dut, la hostia, luiok, me cago en Dios. Cabrón. Guazen. Aupa. Bueno, hortxa. Bago dari. A ver. Fuerte. Berko? Gudari! Bigarrena kontzentrau, eta dan emon, Amore ez eman, Beti aurrea eta segi. Venga, agur. Topera, Venga, duelistak, laguntzaileak, etorri. Iepa, Pikote, gaixo, hortzen dena ondo biratzen, ezta? Kapitain txar bat egin berdekin bezala. Kapitain txarra ez dakit, baina lehenbiziko arriskon jarrit, orain laguntzea etorri. Hau duk marka hau. Sortillo. Nik eskatu dio. Bai, bueno, mentxe, Gontzale eta Maia, kaixo. Bueno, Maia, Gontzale aukeratu duzu. Bai. Ja duelo batzuk irabazita, esperientzia, eta bueno, hemen eskarmentu beti eskertzen da, ez? Bai, kaso. Fizikoki barik ba, nire laguntza oso egio. Zer pentsamin behar da, igual, horreketa marra galdu daka, bueno. Eta Jerren, zer moz haude? Ongi edo ez da ongi? Zero jarrateatik. Eta Ismael zer esan nahi edo? Bera libre da edozin hartzeko,
errespetatu beharko da, ez zait ongi ditu. Aukera hona dakazu. Egiteko jobun bat eta Zeratuko naiz, nire esku dagoen guzti egin dut. Ez dut etxiko baino. Seguru nago. Aitor, Tope. dena man. Bai zuk, bai Amaiak eta bai Itziarrek, bai? Bueno, gaurko duelua. Gogorra, segurazki, gogorra. Bakoitzak izango zuen kupel bana. Kupel horiek igo goraino, baina bueltaka. Ezin da ez txutik jarri, ezin da ez airen eraman. Arat iristen zaretenean, han soka batzuk ikusiko dituzue. Soka horiek erabiliz, kupelak zintzilikatuta utzi barko dituzue. Nola, noski, hartu soka, gainetik bota. Gero tiratu. Gero, lotu kupela eta tiratu. Eta utzi lotuta edo zuaitzean, edo arrokan, edo nahi zuten lekun. Lehenak jarraituko du leian, bigarrenak jarraituko du leian, eta hirugarrena badijo etxen. Duelo itxiko lekua, banderin artean dagoen leku guzti hau. Laguntzaileek eta ezin duzue kupela ukitu. Ez kupela eta ez duelista. Baina noski, kupela guztuta daude. Utxik, izango dituzue 3 minutu ondoko kupela ondarrez edo arez betetzeko. Lehenengoak beteko du bigarrena. Bigarrenak beteko du hirugarrena, eta hirugarrenak beteko du lehenengoa. Eta gero dugu zozketa bat. Laguntzaileek hor bai laguntzen aldutela. Eta 3 minutu horiek bukatzen direnean, tapa jarri eta bakoitzak bere kupela hartuta bukatu ja duelua. Barra zer dokoran, ez? Ikusiko duzu, Laguntzaile papera, haundia kaseo gaur. Oztopoen azterketa bete izan duzen bezala. Aztertu, oztopa egin baino lehen. Importante errepidea. Klabe da, errepidea. Bitu, ikusi, perspektiba desberdina daude, hemendik ikusita edo beste toki batetik ikusita, orduan hori da zuen lana eta garrantzitsua. Zebeak jongo da bidetikan zuek esandakoa. Orduan egin dugu zozketa, 3 kolore, 3 duelista, 3 makiltxo edo. Orduan hementxe aukeratzen duzuen kolore izango da zuena. Ados? Horilla, angua. Morea Itziar eta urdina Amaia. Bueno, hirukote, joan, prestatu, estrategia nahi zutena hitz egin, eta ero, bueltatu eta poliki, lehenbiziko haiek. Venga, Amaia eta Gontzal, zuen lekura eta laiztar arte. Venga, ikote. Neko beltza, no? Baina, bueno, Aukera zerratia bipin, ez da bipin. Hauek egin behar dibe. Ez da kuerdako lana, indarra behar da, baina ez da besuenekin bakarrik iteko, ez? Bosilut gorputu zirekin eta, bueno, alduten ningo dut. Lasai. Hauek nekan gutu eta lasai. Nekatzen zanean, harria ni lurrian utziko, zuen atzien, utzi kupela onduan, eta deskantzago dezun denbora guztia, holako bat hartuko ditu bat. Zagin zein dan klabea. Aldan burua hotzen eduki, eta aldapa ondila da, malda ondila da. Eta nizten nahi bildurra emateitena, barrika, pixuakin aldapa hortan, nekiakin ez eroitzea bera. Eta kupela ondino betetzoko, siraren mangakin, igual hau zuloan sartu, eta manga hartu, eta holan bota. Soka bota, bera ez bazaizu aiatzen hartzeko. Aiatuko da. Ikoteak, badakizue, lehenbiziko 3 minutu betetzeko, eta eroan atetorri eta zintzilikatu. Sorte hon eta honenak irabor dezala. Duelu hasiko da, 3, 2, 1, hasi betetzen! Sí. Baina, hemendik hartu duzukezue? Nik ez dut ulertu, hau. Amaia, hemendikan. Bai, badakit. Hirukote, minutu bat, besterik ez da falta, minutu bat! Sí. Lurretik bat dixot. Karrizak za, kurso hori. Seikote, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, denbora! Hasi kupela muitzen, venga! A ber, ze pixua goen. Ostia! Bat. Kenduko txalditxuta estorroan. Hori posible dut egin, ostia, torko zentorren nat. Ondo, Maia.
Garri, arrin bat. Mira, nola dauden laguntzela, hostia. Zapaldu nahi. Vale, zer. Lasai, I? Etxea. Iruzoz, Hostia, Messi, Goraino jutegia. Segi lasai. Beti, korrea. Hango begitu, Gontzal, palanka ez. Palanka zin da zu, Julian. Palanka ez. Hostia. Artena duzu arriba edo lako zio zer, baina... Claro, palanka zin da. Hostia. Hor. Hemen aldapa dago, Alex, Venga, ja, gertu da kauta. Amaia, zer moduz? Amaia! Ondo! Nahiko alan moduzu bai horiken. Bueno, Jerren, garbi daukazu, onaino karri bar duzula kupela, ezta? Lasai, Bi marren artean. Ez kasu egin. Oin hor piztak guai eta. Aditza, Aruntz. Venga, hostia! Kottuz! Ale, zuk itziar arriskoan jarri eta horretik dijoa, Aula ez da bintzat. Jo, ez akaso, porque me cabe pio. Dana, distraituta hostia. Joder! Venga, lasai. Hostia, maia, que du, venga. Merda, maia ezin di hori maia ez dira, txako gora. Ni bai, hostia, ni bai. Venga. Oi, ama. Eso puta hau. Etxear. Venga, la perra, la hostia! Heldu! Neski bezala! Hostia, neski nola heltze jo, ba, holaxe! Hola ez, hostia! Heldu, alda bezala! Bidea alda hor. Ez da biderik hor. Hemen gaina tronkudak, Venga, la perra, la hostia! Etorrenat. Ondo, oia teknika, hori da. Venga, oso ondo, itziar, ondo. Hau entrenamentotan induzue. Butza jogor, la hostia! Butza! Itziar, jazta, hartu soka eta bukatu lana. Hau Itziar, horretan Alex ez da oso abila, baina bueno. Soka mamako jo, ez da? Zaizurrungo entrenamentu etorriko neki jarriko japurpila egiten. Hau Itziar. Zai, Venga, azkeneko 4 metro! Hostia! Ai, la hostia! Soka egiten soltatu. Soka egiten Eskubira, jokai! Zero, ne baina ezkerra, hola. Venga, ito arrosti hemen diuta. Itziar, ez jarri nerviosa. Lasai. Venga, motel, venga! Hostia! Ai, Dios! Venga, ba, hortxe gaude, venga. Ai, Dios! Kutsi batikan, lasai, venga. Venga, gure digeto, Rau. Bai! Me caben dio! Jerren, teknika. Hostia, petxo horrein, petxu, zartu dio, petxue! Ini sortuko indik ere ez Hostia, zerrai. zartu! Ben Dios! Ez utzi. Opai. Zula dago, baina bueno. Zula pasatuta gero da kaso apoiatzeko ondo, bale? Vale. Hostia, hor! Ez barkau! Venga! Jode! Pixua berdu, Alex, pixua berdu! In koropilo bikoitza.
Venga, ez aierren, hartu soka, eta zintzilikatu, kupela. Hor, bauke gondo lotzeko, zea, aier. Zea, napara, hemen lotzeko gondo. Lotu hor. Txeik barruti hartuela, hostia, hartu zak punta hau. Punta hau hartu zak. Eta erroi hau pixket. Ze, bazarritarra hau, kaleu mizerra izin. Hor! Adiós! Posible aldau. Ia, adarra jotzen nahi alai. Zai hostia. Hoi zokil, librezio, ez? Danetik. Bota zagori porkulo hartza horra? Hola, Ze hostia, estudia den berralda. Vamos ala. Bai, bota, holaxe. Baina gora, Ze hostia. Hor! A ver, Jerren! A ver. Eldu jo, pukati. Venga, ez, hortu dekazu punta. Jerren, oain bukatu lana. Biarden bezala lotu, eta bagizu, kupela marratik gora. Eta lotu, zuaitzean edo arroka batean nahi zuletu. Behin arraten dea zeunean, 10 segundu. Espada oroitzen, zuretzak garaipena. Seguru lotu, Heldu. Bai. Mira! Oize! Bai, luzatu gorputza edo. Bai, karo. La hostia! Ar, txon, torri nire gaina. Torreko zaitena alde honta. Ez, bestaldetik. Toki hueletia ez pasatzen. Baina beha jola plop aurre gauta zen, lati gua bezala. Baina eski bota ingoet. No. Bien artean, Dios. Ai, hortxe! Jode! Bueno, Amaia, zer? Hemen txuzaude ez atzera, ez aurrera, igual gehiago atzera, aurrera baino. Jarraitu barra zu borrokatzen? Bai? Kapaz, ikusten zuzure burua? Arrain egotzeko? Ni, hasta que saca la prueba. Bai? ¿Estás seguro? Bai. Vale. Iritsi, guarda gora, Bai. Honetan dago. Aizate, poliki, venga, arizate. Zepetatzen izen naizela arrisku oze hostia lotu zagori azkar! Emango izan bueltak. Ero, inbertzitela, hostia! A ver, uti. Hor? Ukitzen du, pixka geixio. Ez du hartu, la hostia! Venga! Harik eta gehien. Eta goitzuk igo, Aitor, igo. Igo noa. Igo, zenbat eta gora gordonta errexego gero. Ai, baina ema izan bueltanik. Ezin diante! Ero, inbertzitu gana. Uti. A ver, espeto. Egon, Karri zoka. Venga, aurretik zoazte, ibili lasai. Dana ni berriak. Dana. Ale. Bai, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Jerren, garaipena zuretzat, jarraitu guztu gurekin, zorionak. Venga, bigarren postuta hirugarrena, jokoan gaindikan. Venga. Herren. Bezitako da. Lan ona. Amaia ari da, poliki, baina urbiltzen nahi da, Ui! Bai. Gimnasioan lantzen duzu esoka hori, bentza hori. Bai. Susan, venga. Bai. Venga, berriro, venga, bildu bixi. Segi, hemen nago, ondo nago nik,
Ja, bideo. Baina, birak ez! Tiro! Ez da balio, Alex, ez da balio. Txos, berak ez tiratzen txos. Ja, zein ez dakit. Hor. Venga! Txos, burri olen ditxos! Eman, koba getxo goni! Salto! Soka askatu, Estela. Oiten, la hostia! Bai! Oida behar duzuna, punto hori. Ya está lortuta, ondo! Oen bideon artean. Lortu kupela, airean jarri eta 10 segundu. Bat, bita! Txunbestaldea pasa behar. Ega gora. Batekin bardu gora, hortzen dekazuta irian. Agotatzezu? Egonean? Batzanka. Helduo. Bai. Venga. Jastardun? Bai. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Itziar, zorionak, jarraituko zu gurekin. Amaia, etxera, bale? Halako baten. Hostia. Etu bera. Indeu. Opa, Manu, zugatik, Amaia. Oso gorra. Jode, ikustu delikan proba, nire dudo nitun, Ja, salbozoat ipurri ja bi aldiz, Venga, Amaia, muxo. Ondilla. Bueno, venga, guapetona. Sí, venga, Isma. Triste. Oso. Negarritiko gogoa. Bai, negarra. Lasai. Lana induzu bederen. Asko. Isma? Bai, oso ondo. Eta more bane gabe, bukatu arte, oso ondo. Entrenamendu jarrera oso ona daka eta hemen nire bai ikusi da. Taldean ondo? Bai. Talde hona da? Bai, uste baietz. Ari da, gontxu beki, erabakiak ere hartzen direnean, erabaki zuzenak dira, ala ez, ze, batzuetan indartsuak eta jarri dituzue hor arriskuan, galdu indute. Bai, nik uste ez direla erabaki txarrak hartu. Uste zu ez? Ekilibratzen, aritu gara denbora guztian duelebetan. Baina ikusi behar du zer den onena taldearen txat. Bai. Ez duelisten txat, baizik da taldearen txat, ze esperientzionek jarraitu behar du. Eta proba gehiago, gorriak hor daude, gero eta indartsuago, zuek gero eta ahulago. Agian itziarrek atxo eierren usten bazuen kanpon eta gorrotxa sartu, azkin finean, jerren atxo lastre pixke bat izan zen. Lesionatuta dagoelako. Bai. Uste taldea zaudeten ez dakit, jolas bat desale hartzen hau. Eta azkenean kilo probetan eta olako probetan ikusten da emaitzak. Eta emaitza dira, gorriak, momentuz, irabazten ari dira. Bueno, eta hola, indartsuena edo gure lehia irabazteko modu, nora ikusten zu? Nik uste dut, Gontxal edo Aitor. Eierren ere bai, baina, karo, Eierren nola joa bere aberia. Zer zen nahi? Ien aurretik Amaiari edo? Pozin hau, eulako pertsonak ezagutzea eta demora gutxitan nahiko lan polita egin duzu. Eta ez da bat ere erresa, ze azkenin holako ebekuntza ikusteko demora gehiago behar da. Joan aurretik zeo zer esan nahi, edo taldeari, edo zertan hobetu, edo zertan animatu. Erabakiak hartzen dutenean, pentsatzea oraingoan, eta ez pentsatzea datorren astean ez. Pentsat ondo pentsatzea. Edo ondo bai, noski hori bai. Ondo pentsatzea.
Bueno, orduan nahi Lizarrara. Bai. Etxera, pena handienekin, baina... Asko, baina beno. Bueno, jarraituko zenternatzen eta... Bai. Bueno, ondo izan. Eskerrik asko, denagatik. Animotak jarraitu beti jarra horrekin. Hori beti. Vale, venga ba. Eskerrik asko. Hazen, lleva! Tira bai. Aio, guapa! Agur! Hemengo Juma. Opa, nekane. Venga! Somos. Ondo potro, Sei izan da. Vale, saca operativa de Dios. Utziar! Apa, Utziar! Zer pasada dezu soka hori. Bai? Bai? Ike emantzio behagin. Eka betiot. Pasau aldu. Ba. Abetan egin deu. Aixa, Bueno, Aixa. Gero zuek, bintezuena fallo bat. Bueno, fallo bat. Oso ondo. Ai, ama. Zapelduna, lehenengoa, iritzizea. Belagin ez horrez. Espero de urrungoa zen. Bere bidetik egozutia eta ez... Suertik era pixo eta akompainatzia lesio kontutan eta hori bai. Ni rekuperatzia, nekan ere rekuperatzia lehikta hobekina, eta beste denak ere, pues, inongo binik ez izatea. Venga, ate! Aur, segaderu! Toma, por culo. Venga. Mirilla, mesedez, eta aztekea, venga, tito. Ahí, lau, 6 zazpi, Gero eta gutxio. Gero eta gutxio, Ierren eta Nekane, probaren ondorioa, zemuz bete. Oendino esan dit badakala kontraktura eta... Baina, bueno, aldu dana egingo dut. Guazten astea, Gontzal, venga, ba, Alex, caña. Va, ánimo, Ánimo, Alex, venga, va. Pena, Kencha, venga, Aitor. Una batida, ¿vale? Top, aldatu, berri honka esku batekin. Venga, negoziatu. Aldo egin. Hori, Luzato! Gauen beso hau, honea. Honea, kago ez, Dios, bestaletik. Arrebez, bestaletik. Jode, ikin. Hostia. Vale, borotxa. Olitxo berrik ez zio. Stop, hasieratik. Bas. Alde batea. Jarro heavy metal hemen. Ta, salta. Hori da. Hostia. Claro que sí, hori bai. Eman vuelta, baina gaurko, gorotxa gaurko, venga. Burua, venga. Ahora. Venga. Segi. Stop. Guazen erdia. Ta. Ero, akurtu gehiago. Lau, bost, 6, azkenak, zazpi, gora, sorti, behatzi, 10, ondo, nahi bai. Barren. Egin sos. Ospazko iti, apa ermoa. Egin sos. Otro zuri. Azteko, larrea, penari gabe, Uste zelan neska bat, kedakazu askoz gehiago emateko, sinestu bertezu zutaz. Orduan, ariketak, entrenamentuak ondo badijoa, seguraski, burua lortuko dugu, bestela ez. Eta holako jarrerak, zuri eta denoi. Osa, astu, ja, eski zindet, eski behatxaz, aurrea. Bea, buelta pista pixka bat, eta venga, beroketa askara ingo dugu, pixka besoak, horra aurrea atatzea. Bai, bigarrena, orain hor, pixka duzago gehiago. Tira batuko ditu? Musateko horrika egitea, sokari. Apa, Maialen. Animo. Egingo dugu aldezunari. Garun batean mina hartu nun bela unan piramidea aiten, Teresa eta Aiora biak batera erori ziren gainean,
Eta dekat mina justo hemen, putzen dut, mina ematen, hau. Bajatu. Venga, hori. Ahí está, venga, azkena. Lau, 5, 6, 7, 8, 9, 20, venga, korrika. Soka lurra ikutu gabe, Maialen etorri arte, pistan buelta, korrika barruan, Maialen, soka hori jaso ondo. Taldea dago itxoiten. Hau desastria, sokarekin, lurra ikutu gabe. Hore dut ondo, eta sentadilla. Horrein, askatu hanka eta gora. Askatu, eta gora. Venga, pesoa. Maialen, azkena. Beste bat, ez baina berutuz. Vale, askatu hor. Zea, irudia ematen du nekatuta zabela, ezinezkoa dala. Ezin dut neska triste xamarra eta ezin dut niaula naizeret. Aldatu hori. Isma, lehenengo egunean ez nekan, minon ez nekan. Eta hori balio zaizu? Perfecto. Bai, baina ematen naun poza. Tira, holan! Bagoitza bere aldera bakarrik tira. Bagoitza bere aldera. Zuk tira bera. Hor. Isma, bertze hiru jaso aldi. Bost, venga, ahora eso eta nekane. Apa, la tía Ampa, venga. Venga. Berdintxu zaudete ja, berdintxu, venga. Venga, Ointxe pase barritu guta. Oin goiti bera. Me cago en la puta, Eskerrezko gorrotxa. Sufridu pixka gorrotxa. Aldatu. Sube.